Dudik gabe, onarbidean oso garrantzitsuaren edo arrakasta handiko gaia dugu, trainerua, eta kasu honetan, traineruaren bilakaera urte hauetan. Eskerrak eman zuheri, Koldo Ortega, Ignacio Loturegi, Anisman Egirre. Oikoak zarete kolaboratzen, Arma Plaza Fundazioarekin, Ibalarekin, eta gurik bere eskerrak. Kasu honetan ere bai, gaurtan zaudetelako. Hasieran izan ditugu eta osan etxean gode, eta gainera, enteratzen baduzu gaia, eta lan asko egin duzue, orduan zabal askotik. Bakoitzak egingo du bere ikuspuntutik, Koldo igual historiatzaile gehiago, Ignacio Loturegi, hemen dago bere semea ere bai, Laxaro eta bere aita, zuaz izinen zure aitarekin, eta Luis Martin Agirre ere bai, askotan kolaboratzen eta laguntzen. Eskerrak, hiruei. Ekai hau datorrela, 50 urte betetzen direla, aurten, Urrezko Estainak direla, Hondarribia Arraun Elkartea sortu zenetik. Zuek ere bai, parkatu zenuten egutegi polit horretan, abendualdea aurkeztu zenuten, gaurkoak dugu hau, eta gerora, etorriko dena, eta zuek hobeto kontatu duzu. Eskerrik asko, eta... Eskerrik asko, Kalisa, eta egin diguzu aurkezpena, eta ondo egin duzu. Lehendabizi pertsonak. Pertsona lehendabizi. Eta horrela gara hemen hirurak. Eta gero zuek. Eta zuek hemen beste 3 talde banatuko nituzke ni Hondarribia, herri hau. Alde batetikan ikusten ditut kale, kaletarrak, ikusten du portu, portuarrak, eta baserri eta baserritarrak. Nik uste dut hiru zutabe horiek egin dute eta osatzen dute herri hau. Hirurak, 1728, 1728, 1728, badaukagu kofradian akta bat, eta horrela segon, begira nola segon esate baterako, bazkideen zerrendan nola agertzen den banatua. Herria, Hondarribia. Zeintzu ziren baleazaleak, 40 kaletar, 37 portuar, eta 50 baserritar. Horrela, osatua zegon, begira, noiztik etortzen den, Hondarribian, 3 talde horiek, 3 bloke horiek, 3 nortasun horiek, nola egin duten, laia eta arrauna, horiek dira benetazko armak herri honetan ikuste dut horiek direla. Laia eta arrauna. Eta arrauna egoteko, arraunari behar dira. Ez dakigu zer den lehen. Arraun, arraunari, hori gero ikusiko dugu. Eta hemen gaude, ontzi eta ontzigile, ez da? Baitare, nola egon ontziak hori ontzigilerik gabe. Bueno, eta egiteko gaurkoa, izan da 50 urte, Hondarribiko Arraun Elkarteak gaur hasiko da junta berria, batzorde berria, beste 4 urteko ibilbidea, eta horrekin ja sartzen dira ja lehendakari jauna 18. urtean, orduan hori izango da Arraun Elkartearen eta Hondarribiaren nortasun zertzela da bat, iraupena. Gero ikusiko duzue baitare, nola irauten duten hemen esate baterako patroiak, arraunlariak, hori kontuan zerbait hartzekoa da. Naiz eta 3 bloke, 3 zati horiek, kaletarrak, portuarrak, baserritarrak, egon direla, Hondarribiko historian, eta gaurko zati honetan arraunean, bebai. Oso ondo. Eta batzutan atera dira, bakoitza bere traineruarekin. Eta momentu batean, hori 1925ean, eta momentu batean, egondu da Hondarribian aurrera pauso, izugarrizko aurrera pausoa, nik uste dutan egondu zela gure datuen arabera, eta okerez banago zuk esan, Ignacio, baina egondu zen Manuel Salabarria, Miguel Salabarria, Zuzuarregi, hemen dago bere semia,
eta delegatua izan zen, 1940 urtean, eta han hasi zen Hondarribian, bere kolorea, Oriok aukeratu zuen berea horia, eta Hondarribiak aukeratu zuen berdea, eta handik aurrera beti berdez hasi zen ja ibiltzen eta bere kolorearekin. Baina han gertatu zen hori. Han, esate baterako banaketa hori, gerra, Hondarribiko gerra, arraunean, Irutrainera atetzea, eta gero beste gerra, hori bai gogorragoa, gerra zibila, eta hori urteko gerra hori bukatzean hasi zen Hondarribian ja kaletarrak eta portuarrak eta hori mundu hori hasi zen beste bidetikan joaten, argi eta garbi gelditzen da. Bueno, eta gaur hemengo protagonista badaukagu, pertsonak gara, baina gaurko protagonista izango da trainerua. Eta traineruaren bilakaera, nola hasi zen trainerua, bere bilbide historikoa, gainera Hondarribian, gaur suerteko izango zarete, emango dugu ezagutzera, Hondarribian, nahiko zientifikoki, behar den baino gehiago frogatuta, probatzeko Hondarribian sortu zela lehendabiziko trainerua. Herri honek, zuen arbazoek, sortu zuten barku hori, traineru hori. Eta alan ekarri. Jakoikoak emon, zuek esaten zuen Bizkaian bezala. Bueno, eta nengo protagonista izango da batez ere trainerua. Eta suerteko gara, eta sorpresa da, gaurko lehendabiziko sorpresa, eta saria, etortzea gaizte. Begira zer daukagun hemen. Ez dira bokatan gero, hori gero izango da pintxopote, bere kontua paraleleko zuzendari, eta geroan pintxopote, baina begira zer daukagun hemen. Begira. Gutxitan izan duzio aukera hori ikusteko barku baten maketa, eta hori, Ignacio esango digu zergaitikan dagoen hemen gure begi aurrean. Denok ikusteko zer den, ze gaurko gaia hori da. Arraintza trainerua nola bilakatu ziren estropada trainerua. Ignacio, azaldu gure protagonista pertsona hauek egin. Hau da, maketa den batuko traineruak nola ziren. Hau maketa gintzen Asegnolaz astillerotan. Eta datu edoztenak 1901, 1906, horko fetxakin. Eskauztiek astilleronek zituen gehiuin. Gure atxak hasi zen meno amai ustetan, astillero hortan. Eta sekulan etzien esan ikusi zula holoko atiken. Osek azkenukoa izango zen 1900 bat, o 1905. Eta eskauztik jatzenen. Hau zen, arrantzara joaten ziren traineruak. Eta arrantzan korritxo zuten traineruak. Estropada korritxo zuten traineru zirenoko. Hau, eman zin niri Angela Segnolaza. Zuek zautzu zuzien batzuek, ez? Eta, arre esan zin niri, trainerunek, luzera, denek irabazten ziula, estropadata. Baina, nahi zuten irabazin hola patxere traineru niri. Eta Donostian organizatu zuten, ziabogaka trabeska. Esan zen nire, Angele Asegnolazak. Eta han izorratu zuten esan zen, ziabogatan. Zate, mueletik, playa aldera inomen zuten, regata. Unen historia hori da. Eta hau da, departamentu ikusten die, pues ito mentzuten ustu dena, alde musila denak ustu dena, harintzeko. Zeti trainerunek neurritan du 12 metro. Orduan zen reglamento fijorik eta ez zagoen ezer ere. Eta 12 metro gen, intzi justen barrena dena, ustu dena, harintzeko. Hori zen, traineru honen, jokatu zituen traineru regata egin zituen irabazi, minon, trabeska jarri zuten nien. Hau da honen historia. Eta nik sekunstut ikusi holoko bat. Eta nire atxa 12 urtetan hasi zenian lanian, arrek ere zuen holoko bat egitean ikusi.
Osea, hau, 1850 urteko izango da. Modelua. Hau zen, trainerua. Regatak okin korritzen ziren. Zenba kilo zituzten, Ignacio? Horat esaten zuen honek, 600 kilo. Kalkulatzen zuen. 600 kilotik 750 marela. Mila esker, Ignacio. Eta Luis Mari. Bueno, jarraituko dugu. Orduan ikusi duzue ja lotura egiten dugu gaiarekin, eta Hondarribian, ontziolak, betidanik, munduan mundu, izan da alor bat beti landu izan zena. Esate baterako, informazioak kontuan hartuz, Hondarribian egin ziren, galerak, 16. mendean, naoak, galeoiak, fragatak, patatxak, bergantinak, batela, lantxa, txalupak, gabarrak, txanela, pinaza eta traineruak. Horiek egin ziren Hondarribian. Eta han daukazue Lourdes Ordezolaren, katedradunaren liburua, argi eta garbi, esaten du historian zehar, eta zer den bakoitzea. Baino kontuan hartu behar dugu ze Hondarbira etorriz, momentu batean, ondo zentratzeko gauza, kontuan batez ere lau hauetin. Zer zen pinaza, 1553 badaukagu ya una pinaza que treinaba en el término y jurisdicción de esta villa con una treina herrez en la dicha pinaza. Venían hasta 13 o 14, 15 hombres, poco más o menos. Bueno, txalupa, paretsua. Txalupa, beste bat, kontuz amabi gizon, gero lantzak, baitare, izan daitezke baitare dokumentazioan agertzen dira besugeras, sardineras y boniteras, lantza, beste izen bat, kontuz ibiltzekoa, eta gero ja daukagu lantza trainera. Eta horretaz hitz egingo dugu gaur pizka bat non sortu zen eta nola. Baina kontuz izenekin ze denak dira oso kontuz ibiltzekoa, zer den batela eta zer diren, eta trainera hemen dago, ikusi ondo hori, oso bereizteko eta hori. Han dago muga-mugako gaia da, eta gaur badakigu zer den trainerua, eta bere bilakara ikusiko dugu, baina batez ere beku hau da hitz egingo duguna gaur. Arrantza trainerua lehenago, baina gero beko traineru hori. Kontuz ibili behar da, ze alor hori oso labainkorra dela. Gaztelera esaten dute bezala, en casa el jabonero el que no cae resbala. Orduan kontuz, zeri buruz hitz egiten ari garen, Eta gero esango dugu, hori ikusiko dugu evoluzioa, arrantza trainerua, eta gero ikusiko dugu gaurko ja zuntza karbonosko traineruak eta lako gauzak. Baina edenbiziko hitz egingo dugu traineruari buruz, eta batez ere Hondarribia. Eta han hasten da mintzaldia. Nik uste dut ez dagoela Hondarribirik itsasorik gabe. Badira beste sektoreak, beste blokeak oso garrantzitsuak, baina nik uste dut itsasorik gabe ez dago Hondarribirik. Itsasoa izan da hemen nun elkartzen diren hori bidazoa zergaitikan. Hemen elkartzen da hori bidazoan ura itsasoarekin, eta Hondarribia beti izan da gauza historian zehar itsasoari begira bizitzeko, eta itsasoan sartzeko, eta gero suerteko etxera bueltatzeko. Hori kontuan hartu behar den, zer den itsasoa Hondarribian. Ondo olertuzun Bordari, itsasaita, ur alorra, ama lurraren zenarra, bizi iturri, ileskorra, gure poz eta negarra, Hondarribi, itsaserri. Hori dago idatzia, Bordari, ondo olertuzun gaia. Gaurkoan zer egingo dugu. Ze beti esan digute denbora aurrezko dela, baina toki batzuetan, tokia bebai, lekua bebai, hori da Hondarribia. Denbora eta
denbora eta tokia nik uste dut urrezkoak direla, eta hori da hemen kontatu behar duguna traineruaren bidez. Ibilbide hori egingo dugu, bihurtuko gara bionautak, eta hori paperekin eta imakinekin. Debiziko trainerua hitzen sorrera eta erabilera, lehendabiziko trainerua Hondarribian, argi eta garbi esan behar dugu, orain dokumentazioa daukagula hori ziurtatzeko, arrantza traineruak, arrantza eta estropada, arrantza traineruak, eta hori ikusteko oso gero irakutsiko dizue dokumentu batean, nola esate baterako oraindikan, ikusten ari hemen Abra, grandes regatas de traineras de pesca del Abra, 1882 a 1921, sailkapena esate baterakoan Bilboko Abran eta hori sailkapenak ematen dira gaurko egunian, oraindikan, horrela historiara pasa da, grandes regatas de traineras de pesca del Abra. Lehen esan du Bismarik eta zu baitare, noiz bukatzen den arrantza traineroa bere erabilera estropadetan, noiz hasiko diren traineru berriak. Bueno, lehendabiziko hitza da traina. Ikusi duzu imakin hori, gero bueltatuko gara, traineruren bilakare historikoa, ontziak eta ontzigileak, Hondarribiko traineruak izenak eta ipamenak, trainero esan dugu, gizaratuta daukagula, humanizatuta, orduan bere izenak izan ditu historian zehar, Hondarribiko trainerua, eta gero traineruaren eraikitze prozesua. Eta hemen daukagu, Inazio, gure ondoan aditua. Hemen jarriko dugu, argazki honekin zedela gutxi suerteko ibili gara, eta topatu dugu marrazki, kuadro hau. Nun eta Pierre Auguste Renoir, eta Hondarribia ikusita, eta hori dago egina, Hendaiatik hartua, Renoirek, 1894. Urte hauetan hitz egiten ari gara. Urte horietan kokatu gara. Orduan, onara etorri zen margolari hori, eta berak eta bestek esaten zuten bezala, gu margotzen ditugu gauza ederrak eta hori gure begiekin. Begira, urte horietan kokatuko gara mintzaldi honetan. Historian zehar baditugu, hau da Ferraris mapa, hau eta urrengua, hori esate baterako zuek akiteko, onara etorri zen 1640an, 1640an, etorri zen Ferraris eta margotu zitun bi makina hauek agertzen direnak toki askotan eta hori. Eta ben ikusten duzue argi eta garbi agertzen da barko handiak, aleoiak edo nauak aurrera, zean zaude. Eta gero beti ikusiko duzu hemen ezin da olertu, mira, hemen daukazu Hendaia, Irun hemen gelditzen da, baina ezin da Hondarribi olertu barko handiak noski, esan dugu lehen, hemen egiten zirela, barko handiak. Baina txiki haue beti agertuko dira hemen. Hemen dikuizue el dique de Santa Engracia, hemen dizue la presa Santa Engracia, hemen Santa Maria, eta gu orain, pues hemen dikangare. Hemen, oso gozo, eta hemen, hau entzuten. Ikusi pizka bate, beti agertuko dira Hondarribian alako imakinak kontuan hartzekoa, beti txikiak kontua, beti agertzen dira ondoan, ze bestela ezin da olertu, nola txalupa horiekin jun hori, baletara eta hori, bueno, barko handiak eta geroan txikiak. Hau baitare, ja ikusia daukazue, baino kokatu ondo, Ferrarisek berak egina da, eta hori. Eta main daukazue lehendabiziko lekukoa, gaur. Laizter, hemen agertzen dira, esate baterako Hondarribian, bere nortasun sikiluan, handaukazue, eta hemen fijatzekoa da, hemen dituzue lau, el proel, el tester, el maestre, handila labak, eta hori kuriosoa da, ze jende tekniko guztiak ari dira bueltak atematekan zergaitikan dagon boia bat han. Eta ematen du,
bueno, horrela izan zela, hemen zaudete arrantzaleak, baina boia horrek betetzen zuen paper, funtsesko paper bat. Jakiteko, balea arponatu ondoren, pues, boia horrekin, eskutu honetan agertzen da, ez da agertzen Bermeoko armarrian, ez da agertzen beste, eta makarik agertzen da Hondarribiko armarri horretan. Eta traina hitza, hori daren da biziko esan behar duguna. Bueno, ematen du traina dela sare bat, sardinak, kostan eta hori, arrantzatzeko. Sortu ziren pleitu asko, eta guk aurkitu dugu traina hitza, handaukazu idatzia hori da traina, gero esango dugu zergaitikan ekarri dugun onara, hori da traina, aurkitu dugu idatzia 1325 urtean konkordia bat entre Laredo y Santoña, eta han esate baterako aipatzen dute sopena que le quemen la traina y el batel con que la echare. Orduan, ja, Laredo eta Santoñan kasu honetan para ikusi ditugu beste adibideak Bermeon ere, trainak eta hori oso araututa egon behar ziren, nun bota, zen hilabetetan eta hori. Orduan, traina hitz hori, eta gero traginare handikan, ematen da aspaldidanik entzuna da. Baina kontuan hartu behar dugu. Ze esate baterako, en el Archivo General de Simancas, eta hori esaten dugu hemen publikoki, en el Registro General del Sello, katedradun adituak egina, baino cuando que bonus dormitat omeruns, noiz benka beti hori txirriz tadren bat ematen dugu denok eta hori eta hanka sartze bat egiten dugu nik uste dut, noiz benta eta probatu behar dugu. Ze argitaratuta dago interneten eta munduko unibertsitatean eta hori egin dute aurreko testua eta irakurri dute hitz hori traineraz. Eta, karo, argitaratu dute. Eta orain argitaratzea eta gainera Registro General del Sello en Simancas pasa da eta ja argitaratu da estatu batuetan eta beste lekuetan, Inglaterran bebai, la trainera existe ja kasu honetan Kastillan, Valladoliden, 1987 urtean. Esan behar dugu hemen, konfidantza osoarekin eta lekukoekin, nik uste dut ezin dela hori esan, eta zuzendu behar dugu, kasu honetan Hondarribitikan, baina hori zuzentzekoa da. Traina agertzen da, guk aurkitu dugun lehendabiziko aipamenak, trainak, sareak, hori bai, sareak, beste sarea baitaren mota ziren, baina traina zen saren bota bat, hori aurkitu dugu 14. mendean. Eta trainera noiz, hori da beste, karo, trainatik etortzen da trainera, eta noiz agertzen da traineroa, guk aurkitu dugu Ondarruan, aurrera paz, etxe beste, venga. Guk aurkitu dugu Ondarruan, 1820, 1820, ze industriak dauden herri horretan, dela 200 urte, un molino, construcción de chalupas, que en el día existen 40 entre mayores y menores, y hoy hay 5 traineras. Nemiziko aldiz, aurkitu dugun guk, hitz hori eta horrela dargo argitaratua. Gero, 1820tik aurrera, 19. mendearen bukaeran, gero eta gehiago entzuten da hitz horia. Eta lehendabiziko estropada, eta Hondarribiko artxiboan suerteko ibili gara, eta badaukagu dokumentu bat, nola estropada bat egin zen 1845 Donostian, erreen aurrean, eta kofradiak gorde ditu dokumentazio hori nahiko ondo gordet. Eta primera, aurkitu dugu dokumentazioa, zuek akiteko zer daukagun hemen, eta hori oso garrantzitsua da. Ze urte horretan, 1845 kofradiako konto liburu batean, agertzen da, begira ze gauza, 1845, por el gasto que se hizo con la lancha y tripulación que tuvo que ir por orden superior a la ciudad de San Sebastián. Orduan, egia da. Genekien, prentsaren bidez, egin zera estropada bat,
prensa, elurumea eta beste prensa aipatuzun, baina orain badakigu gure dokumentazio hori esker, kofradiak ordaindu zula zerbait estropadori egiteko. Eta bigarren puntua da, zuek ondo jakiteko, gaurkoa da lehendabiziko trainerua Hondarribia. Ez gara ausartak, eta gu ez gara besteak baino gehiago, ez dara gutxiago, baino guk hitz egin behar dugu gureari buruz, horregaitikan behar bada maitatzen dugulako gehiago, hitz egiten dugu gehiago gureari buruz, eta dakigulako gehiago horregaitikan. Orduan, hasi zen frantzez, Duhamel, hau izan da Europa osoan, el Tratel General de Pes de la Historia de Poisson, mila bosazpireun daukazua eta 77an, begira nuiz dagon argitaratuta liburu hori, lehenago zeukan beste liburu bat, 1752an, 1752, Elementos Arquitectura Naval, eta gizon hori izan zen dela 200 urte, baino gehiago, 250, idatzi zuna kapitulu batean bere liburua, eta beti izan da erabili Europa osoan, eta hemen lotan egondu da informazio hau Xabier Alberdi eta Agote, esate baterako, aurkitu arte. Eta guk argitaratu dugu. Eta horrein esaten dugu gehiago, pizka bat gehiago. Hemen hartzen du kapitulu batean, de la pesca de sardinas en la costa de San Juan de Guz, Gascoña, el país de Labur, y Hondarribia, Fontagabia testu honetan. Eta hemen testu honetan hitz egiten du, de una zenbat sardina arrantzatzen dituzten hemen Hondarribian, eta berak esaten du ikusi dula halako barku berri bat, ziaboga ez du erabiltzen, baina erabiltzen du birada, frantzesez itzal, nola biratzen den barku hori anaskar eta hori, eta lortzen du sarea erabiltzea, besteetan baino azkarrago, eta lortzen dute izugarrizko arrantza egiten. Hori horrela izan da, eta mintzailio honetan momentu batean behintzat esan behar dut. El doctor en Historia Moderna, Xabier Alberdi Lombide, director del museo, atzodanik aurrera Museo Marítimo Vasco, lehen utzi museoa eta hori, bera zuzendaria, eta berak idatzi du gure libururako, Hondarribia Arraun Elkarterako liburua, urrezko estaiak ospatzeko, idatzi ditu lan hau eta hemen horri buruz. Eta hemen bera egiten du, artikulua da Contextualización Histórica de la Concepción de la Trainera en Hondarribia. Zergaitikan sortu zen Hondarribien hau, eta ez beste portu batean. Bera esaten du hemen sardinak harrapatzea, kontestu historiko Utretzeko pakea eta hori, eta jende hau esate baterako hasi zen jendea sardinen beharra esate baterako guztiz beharrezkoa zen, orduan Hondarribikoak asmatu zuten barku berri hau, ze jende asko segon Hondarribian, edo Compañía de Caracas, edo barkuetan beste aldean esate baterako bakalauetara joateko, eta horiek, pertsona horiek hemen lortu zuten gehiago arrantzatzeko nola eta asmatuz barku ontzi berri bat askoz beste baino azkarragoa eta oso egokia sardinak harrapatzeko. Bera aipatzen du, joango da liburun artikulu osoa, lehendabiziko aldiz, en conclusión, el origen hondarribiarra de la trainera constituye un acontecimiento histórico absolutamente lógico, teniendo en cuenta la historia marítima de la ciudad. Hemendik aurrera, esan behar da, agertu da ja, beste lekuetan, Hondarribia ja, traineruaren sortzailea, horrela argitaratuko dago ja, liburu askotan, la trainerua, Hondarribiko arrantzale bakez asmatu zuen, ja dago argitaratuta dela 5-6 urte, baina orain ja esate baterako Urdaibaiko orrialdetan, Urdaibai eta Plentz ikusi du leku askotan, ja hasi dira aipatzen traineruaren sorrera lotura horrekin, Hondarribiarekiko lotura. Eta suerteko eta bukatu izan gara
Ze urte horietan berak hitz egiten duen urte hori buruz, gure kofradia, akta batean, en la ribera y marina de la ciudad de Fuenterrabía, de 1752 a 11 de noviembre, en la casa de Juan de Lizardi, siendo abad mayor Miguel Ignacio de Emparan, mayordomo y abad mayor, orduan, hemen dokumentu honetan, lehendabiziko aldiz, agertzen da, eta hemen egondu da, kofradian, jangoikoari eskerra, eta arrantzali eskerra, eta zaki nori eskerra, gauza horiek ez direla galdu. Eta han daude, esate baterako, que aquel maestre de lancha o hermano de la dicha cofradía que fuere con chalupa al lugar de Hendaya en Francia, con las sardinas y otros que de parte, gauza horiek, orduan joaten dira beste aldera, sardinekin eta hori, gainera Salazón, gero betxa egiteko, eta hori beste aldean barko etza. Que la primera lancha, hemen dago traineruen nik uste dute iturburua, que la primera lancha que llegare a esta Riviera y Marina de la Mar, con sardina, haya de celebrar la venta de dicho género el maestre de ella. Y después la siguiente chalupa, claro, etortzea, portura, ahalik eta laiztarren, lehendabizikoa benta egiteko zen, lehendabiziko etorri zena. Hori zegoen hemen, eta gero hau dena guztia gatzarekin ligatuta, eta hori emakumea gatza horrekin, esaten dute emakumea gatza hori kontrolatzeko, eta egiteko, gero sardina horiek hori Salasoretan jartzeko, eta aurrera. Eta horrela da, momentu honetan, Hondarribia eta zuek, eta bio, eta deno, entzun dugun bezala, horregetik hemendik aurrera agertuko dela nik uste dut lotuta trainerua hitza Hondarribiarekin. Eta hori izan zen, arrantza trainerua. Eta orain, pasatzen gara, 3. puntura, Luis Mari Agirrerekin, eta orain izango da, arrantza trainera hori Hondarribian, nola, izenak, bilakaera, eta gero, eraikuntza. Nik esplikatu nahi dutena, da trainera ok Hondarribian noiztik dauzkagun datuak, noiztik egin diren, eta noiz arte egin diren, eta zenbat egin diren gutxi grabera eta datu horiek. Datu jasotzeko, bildu gauza Hondarribiko artxiboak erabili behar izan ditugu. Lourdes Odriozolak idatzitako liburu bat Hondarribiko barkuak eta ontzigintzari buruz. Eta gero baita ere Hondarribian dauden aktak eta zenbait prensako datuak. Mikel Jauregik asko lagundu digu, Hondarribiko artxibotan diren datu horiek jasotzen, eta berari esker gauzak errexeago izan du dire guretzako. Gure datu hauen arabera, Hondarribian guk datua paperetan agertzen diren lehenbiziko barkuak, Hondarribian non egin diren ez dakigu. 1878an, udaletxeko idatzi batean, agertzen dire garai hartan, 1868, zeuden treinerak. Hemen ale batzu jarri ditugu, ikusteko gutxi gora bera, gehiago daude, baina garai hartan, dauden 1868 urtean idatzi batean agertzen diren treineruak, 72an, 74an, 76an egindako treinera dire. Hondarribian egina dire, ez dakigu zeinek eginak, eta izenak agertzen zaizkigu, eta baita ere haien nagusiak agertzen zaizkigu. Garai hartako treinerak, gutxi gora bera, nik uste dut hemen imaginan dakagun treinera hauetakoak izango zirela, eta
pisuak gutxi gora bera konsideratzen zen 600-700 kilo zituztela. Udaletxeko datu horien ondoren, Lourdes Odriozararen liburuan agertziren datuen arabera, ja hor baditugu datuak Hondarrabiko zein astilerok egin zituen, zenbait barko. 1883an, Xenen Aginolazak, badakizute Xenen Aginolazak nun zeukan astilerua, lehen Patxiluke, Portuko izan atzeko aldian, Patxiluke eta bilen tartean zegoen lur hortan, astillero hori hortzen, hori terren hori utzik egondu da, guan dela urte gutxi arte, eta guan itxi egin ziren, bai. Eta garai hortan egin ziren, agertzen diren batelak, hola, ofizialki egindakoak dire, San Pedro, Santiago, Salvadora, Guadalupe, izen horiekin eta nagusi hauekin. Konparaketa bat eginaz garai hori eta Hondarrabila kontxan egondu diren urtiak, ikusten dugu Hondarrabila kontxan lehenbiziko bandera 1888 batian irabazizun. Leon Berrotaran patroi zegoela. Treinera horren berri ez dugu arrastorik. Baina, bigarren aldiz Hondarrabila kontxara juten den urtian, 1887, Jose Oronozekin, liburutan agertzen da Guadalupe izeneko treinera batekin juntzala. Orduan, pixka bat logika erabiliaz, pentsatzen dugu, Xenen Aseginolazan egindako Guadalupe 1884 egindako Guadalupe hau izan ditekela Jose Oronozek urte hortan kontxa eramantzuna. Xenen Aseginolazek eta inda. Hortik aurrera Xenenek eta, nik ez dakit noiz arte egin zuten Xenenen aitan izenian, eta gero bestiak Angel eta Marianoren izenian, gutxi gora kalkulatzen dugu, gutxi gora bera, fetxa hauetan, lehenbiziko aitaren izenian egin ziren trinera hauek, Hondarrabilan, eta 1888tik aurrera ja bere seme Xenen eta Angel eta Marianoren izenian egiten dire, eta gara hortan ezagutzen ditugun trinerak, dire, hauek izena hauek, San Antonio, behin baina gehiago agertzen zaigu, historian zehar San Antonio txalupa, baina gauzak ikusten ditugun arabera ezin dute beti txalupa berdina izan. Xenen ikusten da, noizpa Xenen Aseginolatzak bat beretzako egiten dula, besteak, ez dakik, pentsatzen dut, hau edanak, arrantzako barkuak 1800 eta 87an Ramon Berrotaranek eramantzun batela, trinerak, Maria Esperanza zuen izena, baina hori ez dakigu nun eta noiz egina zen. Honeaino ditugu arrantzarako ibiltzen ziren batelak kontxara joaten ziren garaiko trinerak. Hortik aurrera, ja trinerak aldatu edo pixka bat zea egiten dire. Behintzat modernizatu egiten dire. Eta garai hortan ez dugu Hondarrabilan inungo konstruktorerik trinerik egiten txunik. Ez dugu datorik inungo trinerik egilerik badagon. Hala eta guztiz ere, Hondarrabilan, hemen Vicente Olazabal, Motrikoko Vicente Olazabal, agertzen zaigu urte hortan, konpetiziorako lehenengo trainera egintzun gizona, getarirako egintzuna. Ja, trainera hauetatik, ja, konpetiziorako bakarratako moldatu bat zirena, 1910 aurrera. Hondarrabilan dato bat agertzen zaigu, Hondarrabiko historian, Florentzio, lekona ez, hori gaizki dago, Florentzio Aramburu eta Titino Jauregik trinera bat bazutela Hondarrabitarra izena zuna, gero gehiagotan agertzen dana, ibiltzen dana, baina ez dugu inundik bilatu arkitu nun egina den edo nundik ekarria den. Baina Florentzio Aramburuk eta Titino Jauregik dokumento batean udaletxeari ematen diote trinera hori, beraien azena, herriak erabiltzeko, regatatako erabiltzeko.
Eusebio Lazkano getarikoak, treinera bat 1923en egindakoa, garai hartan egindakoa, referentzi bat izateko, getari 1.500 peseta balio zituen. Eta konparaketa bat egiteko, garai hartan, kontxako premioa, kontxan ematen zen premioa, sei treinera erosteko moduko premioa izaten zen. Gero konparaketa egiteko ikusten nola premioa, konparaketa treinera zenba balio eta premio zenba ziren. Treinera batek, kontxa irabazten zunak, 6 treinera erosteko dirua zeukan. Garai hartan. Ondarra bitarra hau, lehen esan dugun ondarra bitarra hau, txikinok eta mandako barko agertzen da, ondarrabiko alondigan gordia dagola, noizpat, eta hemen kontxan Roman Agirrek, por ejemplo, 1925 kontxara joan zenian, tierra joan zenian, treinera horrekin juntzen, ondarra bitarra izenekin. Romantxo 26an kontxara juntzenian, berriz ere trinera horrekin jundala agertzen zaigu. Beste bat hemen agertzen zaiguna, Francisco Berra, 1928an, kontxara joan zana, agertzen zaigu San Antonio trinerakin. Baina San Antonio hori ez dakigu zein trinera izan diteken. Zertik Hondarbilan badugu askotan ikusi dugun argazki bat, ezagut eta askori ezaguna ingo zaizutena, bai hori, hemen ez dakit ikusiko den, oraindik arraunlariakin, Hondarbiko arraunlariakin dagona, 1900, hau gutxi gora bera argazkia 1922koa da. Eta 1922ko izanik, San Antonio hau ezin du izan, beste bat behar izan, zertik hau ja oso treinera zarra dela ikusten da, eta hau regata eta juteko ezin du balio treineru horrek. Behintzat, izen horrekin berakin, baina ez dakigu nundik ekarretako treinera den. Hemen, por ejemplo, Romantxo Agirre ja, 1932an, kontxara joaten danean, San Antonio izeneko treinera batekin dihua, gero ikusten duzuten, Melchorra Munarriz, por ejemplo, Santa Luziakin dihua, izen ezberdinak, hemen agertzen zaigu Eusebio Lazkanok egindako treinera bat, getariko Eusebio Lazkanok egindako lonjan gordia badagola, eta San Antonio bat, hau beste ezea bada. 1935, hemengo gerra izan, baina aurreko urte honetan, Pepe Indok, garai hartan, gaur egunean Alameda restaurantia den taberna regentatzen zuen, eta Pepe Indok, dokumentua badakagu, Pepe Indoren izenean, badagola treinera bat, Hondarrabilan, Eusebio Lazkanori erosila. Eusebio Lazkanori erositako ezea bat. Sin embargo, Hondarrabiko dokumentazioan, agertzen zaigu treineru hori herri suskripzio baten bidez egin zala. Eta Pepe Indoren eta agertzen zaigu dokumento bat, Romantxok treinera eskatzen diola udaletxiari zehara juteko, kontxara juteko, treinera eskatzen diola, baina udaletxiak ez dio uzten esanaz hori suskripzio bidez lortua izan arren, persona baten izenian dagola, eta hori udalak ezin dula treinera hori utzi kontxara juteko. Eta horregatik urte hortan, Romantxo Agirre, Ama Guadalupeko izeneko treinera batekin juten da, eta urte hortan, 1935 urtean, Hondarrabiko bi treinera juten dira kontxara, Tierra eta Mar, Romantxo Agirrekin eta Tomas Lekuona patoi zituztela, Santo Tomas eta San Antonio, Ama Guadalupeko eta Santo Tomas treinerakin, eta gero, zu kontatu nahi duzu hori, 35ko, ze hori nola izan zen? Hirugarren treineran esplikazioa. Garbitik 3 treinero joan zila kontxara. Ez da hola. Joan ziren 2, zu esan duzu bezala. Baina, urte hartan hori jo, preparatu zen, listatu zen, marka usik gautzi gaztitula.
Bueno, etorri ziren jokatzera Donostira eta trainero mentzuten espezial jarria. Bajo, rasu, eta den zuten bezala. Orduan zen reglamentu horren esaktu izaten. Nio, ze gertatu zen itzasondi zela. Eta itzasondia atera ziren, eta arrauni jostela, gehiago eta gehiago. Eta isla paraiatu zenean, ondora joan zela zatunte, ez da hola. Inazio Sarazua, Proel jokatzen zuena, intzuen diburtak arraun atera eta zulatu. Berak zulatu mentzuen, traineruak. Eta ondora, baina osatzen zuten, zeitzen bat zuten, ondora joan guzila aurrero, eta erdimigeo itoko zila, hori jotarrak. Eta orduan ja retiratu zian. Bueno, ja fuera de concurso, ja eliminaos, hori jo. Nion, biharren handia nahi zuten korritu, marka usi gautzitzera torri ziren berriz ere. Zertik, preparatu zuten urti hartan hortoko. Ez zuten kontraiurik, eta orduan nintzuten, Jóvenes de Fuenterrabía, kuadrilla bat, kontratatu, mantzuten, eta beho de korritu zuten. Jóvenes de Fuenterrabía en contra. Fuera de concurso, korritu zuten. Bueno, reata korritzen eta, nahiko lan, hori jo irabazten, ondara bilerik, eta nahiko lan, aiatu zen, hori jo irabazizion. 9 segundo bakarrak endu zituen. Urti hartan, Jóvenes de Fuenterrabía egintzuen, Fuenterrabía Tierra eta Fuenterrabía Mar minon, Marko Biua. Eta hori jok, reata ura intzuen irabaz minon. Nola fuera konkurso zen, etzuen premiurik. Hori gertatu zen. Hori jok, Jóvenes de Fuenterrabía, la tercera cuadrilla. Bigarren iandian korritu zuten. Ez, 3 cuadrillas, esaten, 3 cuadrillas, la Concha, Fuenterrabía, ez da. Lemixiko, bigarren iandian ziren 3, hori bai. Hori hola. Bueno, jarraitu ez pixkat. Hogeita ma bostetik hemen ja gerra bi urte zer movimenturik gabe zea dago. Gerra eta gero, lehenbiziko Hondarrabiko partizipazioa, Romantxo Agirre 40an eta Romantxo Agirre 41an berriz ere bandera ekarri zunean, Ama Guadalupe izenako trainerekin egiten dute. Binon, ez dakigu gerra eta gero bat trainerak galdu, ez dago baten informaziorik, izan ditekena da, hau hemen genuen, hau guaindik, Inazio, gertatu diteke, 1995-etik gero 40 arte guaindik trainera gerra guzila pasa eta gero erabiltzeko modu negotia. Etzen konduzio noten ongo, amio, konponduta altzen. Konponduta altzen bezala, segurazko trainero horrekin inbat. Claro. Altzuten bezala, seguru asko, trinera horrekin junak izango zian, romantxota. Eta berdin pasako da... 41. Trinero berekin. Trinero berekin, ez? Eta hemen, por ejemplo, Romantxo Agirre 41an, seguru asko horrekin berekin, zerti beste baten ez dago hemen agertzen zeinik. 41 hori kaseta hori ez da exacto. Hau, gero agertzen da 41an, agertzen zaigu, ikatzetak egiten du trainera bat hori jorentzako, baina ez itxasuan ibiltzeko moduan, pixo gutxikin eta errekan ibiltzeko. Eta hori jokoak erosi zuten Nerbiongo regata egiteko. Baina urte hortan Nerbiongo regata intzen suspenditu. Eta gelditu ziren trainerura berak ez zutela behar, eta nik ez dakit zergati den, baina Hondarrabilak trainer hori erosi gintzun. Ez dakiguna da, trainer hori, errekarako gina zen, harin horrekin egin zituzten 47 eta 48ko bandera. Gero. Ez. Zen horrekin izango. 47 eta 48 Hondarribizon bandera, trainero de Aspe. Ez, barkatu, 43-ekoa. Igual 43-eko horrekin izan diteke. 43-eko horrekin izan diteke. Ez da datorik hobiri. Ez dago beste, ez dugu lortu hor beste gezerik. Gero hemen agertzen zaiguna, da 1944 inguruan, hor liburutan agertzen da, una locura konstruktora, traineretako konstruktora, eta garai hartan 4.500 peseta balio zutela, agertzen da, de media trainerak. Eta garai hartako 4.500 peseta balio zituen trainerak, bandera kontxa garai hartan irabazi ezkero, 4 trainera terdi erosi zitzezken. Gero ikusko du nola dikoan prozesu hori nola juten da. 1944 ekarri zuten Hondarrabitarrak, Bilbautik trainero bat txapa kume gineina. Diokume, ekarri zuten. Ariña. Tomas Berutek... Ariña, Txola Ariña. Txola Ariña. Txola Ariña zen, eta zuen movimiento ondila.
Eta urte bete aguantatu zuen, zuen gehiago aguantatu. Alperrik. Ez du, Bueno, 1 kilo nire... 1 kilo Claro, nire jakin berzen. ez, de hecho, kuriosua da, zergatik trinera hori 1994 egina da, eta Hondarrabilak ez du horrekin korritu. Kontxan bintzat. Ez, kontxan ez. Eta garai hartan oso regata gutxi itzen zituzten kontxatik kanpoan. Hemertzen trinero bat, olatu txigatik zeitun duzu, joaten zela gotitero, golpe handia jotzen zula. Golpe handia, eta trinero ja nola debila zen, konstruzio eskasa zuen, urte bete justu nagontatu zen, etzen kontxen korritu. Bakara. Gauta Espainia izan zen. Bueno, eta gero, ja, hemen dugu, ja, pixka bat, hurbiltzen zaigu pixka bat gure epokara, 1995, Manuel Elizondo, hori jotarra, berari Hondarrabitarrak nunbait eskatzen diote treinera bat egitea, eta bere astillerua okupatua daka, ez daka lekurik, eta Hondarrabira etortzen da, esaten zenun, nora etorri zela, Oron tellerian astillero, gero rakun tallerra. Rakun tallerra zenera etortzen da, 1945, eta Inaxio Olasiregi hau, 12 urte zitula, kontatu zazu. Manuel Elizondo, hori jotarra, el famoso Vicentico hori jotarra arronrari haitzi izango zuz, horren atia. Zen, 1,90ko gizon bat, zuarri zen. Horreri gertatu zion batin Bilbauro joan zen korritzera, eta Bilbao galazizion, tostek eta trinero jartzen zuen Bilbao. Eta tostek eta muitzi eta buskat galazia. Zaun bezala korritu zuen. Eta horren mentzen Elizondori, elaune denak, arreun dena larrutua. Biberan karmiz, horrek. Bueno, eta horre zen hori Hondarrabira trinero eta jendi behar zuen, eta gu joan ginen, eta zebi eta joan ginen. Bueno, pues, ni anitzen, 10 urtekin. Trinero marrene, golpiak kanpotik jositzen zen, eta forrajiak jositzen, eta gu txegitzen, aguantatzen, 10 urtekin. Bueno, hortik aurrera, beste oso dato interesantia dugu, 1995 baita, Hondarrabila kontxa 53an irabazia zuen. Eta 55an kontxara juteko, probatu zituzten Gipuzkoko herritako zenbait trineru. 54an bandera irabazia zuten, eta nahi zuten berriz irabazi nola ala. Eta probatu gite ezak eta... 54an zuten bandera irabazi, Iruan, bai, egila. Hau zen 55an. Bai, 55an. Eta probak eta ginta, bineon, azkenian juntzian, Ama Guadalupeko batekin, ez dakik unun egina den, urtia horire, 55ko trinero hori horrekin joan zin kontxa da. Honekin berakin, Elizondok egindako izango zen? Eta Kampeonato Espainiare horrekin gorritu zuten. Horrekin intzuten baita ere. Vale. Oso bat, dato kurioso bat dugu, 1956an, Inaxioren atxa Lasarok, Carlos V Gazteluan, egintzun trinera bat. Hemen. Gazteluan barruan. Biratu eta aurrete biratu bizkarrako namiziko lehio. Namiziko horretzen trinera. Garai hartako argazkiren bat badakagu, bera trineru egiten, eta garai hartako dokumento bat Elbidasoan idatzia irakurriko dizute, zetik gauza kuriosua da. Con sus tíos Francisco y Bernardo Razkin y otros expertos carpinteros de Ribera, procede de la que pudiéramos llamar Escuela de Aseguinolaza, verdadera institución en la ciudad y de cuyos astilleros se hacen lenguas todos los arrantzales desde Cabretón a Bilbao. Eta Lasarori buruz, urte hortan hori egiten duneri buruz, esta alusión que en boca de cualquier otro nos hubiese parecido un tanto pedante, iba bien con el aspecto británico de Lázaro Olaziregi, está aquí zergatik izango den hori, y no debe extrañarnos a los que sabemos con cuánto interés sigue todos los años enterándose de los pormenores de la famosa pugna que las dos universidades ventinan en el Támesis. Orain berri Hondarribia joan den Támesis hortakoa, gure Lasaro ja 1955an, ja horrekin prekupatzen zen, eta trinerak ere
pixka bat, espiatu egin gozun pixkat, ez? Haiek egiten zuten, eta... Ez, diferentia da. Diferentia da, korritzeko forma diferentia da. Eta korritzeko forma kera da. Da, diferentia da. Bueno, orduan hori, Lasarok egiten du, Hondarrabilan epoka berri hontan erabiltzen den lehenbiziko trinera. Hondarrabilan lehenbiziko. Lehenbiziko trinera. Bueno, gero... Gero... 1946an, Aspen, erandion, trinera bat enkargatzen dute Hondarribitarrak, eta trinera hori, hemen Piru izena... Piru ditzen zioten trinera horreri. Eta, a ber, bueno, urte hortan, ez dakit batzuk horituko zate edade pixkatu zutenak, ze famosua izan duzen, Santiagotan egin zen regata bat, eta parte hartu zuten, hemen Atanotarrak, Navarro, Katxarros, Barrio Costa, regata oso aritua Hondarribian urte hortakoa. Eta urte hortan bertan baita, izan duzen Pedreñan kontra izantako desafio famosura. Desafio famoso hartan ere, bueno, badakigu bat Beñardo heldu haien zela patroi bat, urte hartan hilan sortzilakin tokatu zialako Kontxako regatak, udaletxiari zitzaion komenigarri, o alkatiak, alkatiak gaintzen zuen orduan. Alkatiak. Alkate Sagarzatzu izan zen. Alkate Sagarzatzu gainduta, ez ziren area junta intzuten regata bat Pedreñan kontra urte hontan, eta bi Hondarribitarren kontra. Batzuk, urte hartan Sagarzatzu esan zuen eta publikatu zuen periodikoa. Fuenterrabía no acude porque son antes las fiestas del pueblo que las regatas de San Sebastián. Osea, que hori izan zuten, ez? Sagarzatzu. Ordeno y mando. Bueno, 35, vale. Gente izugarri zertzeruro, como una mar ante 30.000 personas. Beñardo heldu haien berde kamisetakin eta Jesus Emazabel moratuakin. Eta pentsatzen dut Pedreña txurilekin joango zela, Pedreña ez du aipatzen hemen. Regatonen buruz, Hondarribik gero hasi zuen. Pedreña, zenbat segundu dire? 3 segundura. 3 segundo, eta Bestiak 15 segundora. 15 segundora. 15 segundora aiatu zen, eta gure treineruken korritxu zuten. Hori, zuen, hau, hirugarren trinera zuena zen. Hirugarren trinera zuena zen. Hau zuena zen. 46, Ja, 46 da, bai. 46ekoa, Pedreñan kontra jokatutakoa, hau zuen trinera zen. Zein trinera, zein Beñardona edo zean? Zena, aukena, bestikena. Jesus Emazablena, hori apuntatu behar dugu, zuen trinera zen jarri, hori apuntatu behar dugu. Bale, ondo. Bueno, gero Lasarozu nahi balin, Inazio nahi baduzu kontatu, garai hortan, zuek ze trinera intzen ituzten, gutxi gora bera hor, lehen esan diazu, bai, zen ituztela, garai hortako zuen trinera zintzen. Emisi izan zen 46koa, gero izan zen 51koa, eta gero 68koa. Osea, hemen 51 bada egina, eta gero 68koa. Bai, 51 guri, Hondarribiatzen atera, eta eman zuten esperantzak eman zuen. Hori esperantza. Etzen Hondarribian gelditu. Ez, gero, joan zin horrekin korritzera, Campeonato de España uste izertzen, Santanderren. Zeurtian? 51. 51. Bai, eta gero, nola hori eta arraz beti ezen treinerua, esperantza, bazuten beste treinero bat egina, beudek. Santanderren joan zian, guri horrekin, emisi, torrezin. Gero joan batzuten, a La Coruña. Eta ara eman zuten beste treinero bat. Eman zuten treinero bat antirreglamentario. Luziua, mellarrua, arrasua, eta korritxu zuten, arrekin. Utsi zuten korritzen, lemisi izan zuten mostuin barzutela atzien. Txikitzu, 12 metron jartzeko. Nola antirreglamentario zen, pues, hasi mentzien eta lan txarra eta denborik ez, eta deitu hemen zuten berriz bialtzeko, hemen dira ustira, joateko beste treinerua. Mientzuten biali. Korritu zuten arrekin. Mien ditu zen hirugarren arrekin. Beren treinera trampa eta bere luzi eta mellarra eta bere zea guzilekin. Esperantza ekin zuen. Bueno,
Hemen gauz, heldu gara guen, segundo bat, zertik hemen pasa zait, dato bat pasa zait, zuek 1949, Bai. Las Arenas era, joan zineten hori. 1949, Hondarbilak trinera bat behartzun, hemen 47 eta 48 irabazi regatak eta 49 berriz irabazi nahi, eta trinera bat behartzuten, eta intzuten enkargatu zuten trinera zerari, alzari, Las Arenasko alzari. Nik uste dut urte hortan, Hondarritarra deskuidatu zila. Bai. Zeta azpeko trineroa ondo ibiltzen zen. Eta gura utzi, eta gero joan zen alzara. Eta guri, periko lapitza. Eta orduan, esan zioten, haiek ez zutela denborarik, trinera garaiz egiteko, eta jendia joateko, hemen bitu agertzen den, la trinera nueva ha costado 9.500 pesetas, y para poderla entregar como se necesitaba para el jueves 1 de septiembre, exigió la casa constructora el concurso de 4 especialistas hondarrabitarras. Fueron estos, Lázaro Olaciregui y sus 2 hijos, Ignacio y Ramón, y León Lecuona, Chochonio, León Lecuona, que pasaron trabajando varios días y noches. A ver, contá tú. Sotzi gau pasen txun baitena. Bonito regalo deno. Bekarrik nun. Bekarrik zenuten niña ordean, egun hortako lotu zuten. Itxasotik garen. Itxasotik garen zenuten. Loriatxo, barkura, joan zen, treineru bila. Eta treinerua sartu barkuan, dekanto jarriola. Remolkian ez, gainen, barrenen. Amarra, txiko, Frontino, Kanpandegi eta ziren orduanoko jefiak. Eta amarratu zuten ondo, eta barko zekarri zen. Barko zekarri zen ura, 68. 68, bai. Bueno, hau, aritzi izan duze, eskotan, laxo gintu... Zer dikoa, pixu xamar gauza edo zer? Pixu xamar, o harinduko dugu pixkat, o zer nahi duzute? A ver. Bueno. Aritzi izan duzu zuez, l'any 68, trinero txarra zela eta galdu zutela eta Pedreña en kontra desafiu eta, Bueno. Orduan gertatu zen, pues, egin genuen trinero eta joan zin korritzera desafio kontra Pedreña, han, Santonian. Galdu, atzetik. Bueno, torri zin itxera eta, trinera, la panada, eta, gero, heldu zen, la Copa del Generalísimo Coruñera, eta berriz eman zuten, trinero bera. Han, bigarren, 15 segundora. Biharreni 15 segundo kendu zuten. Eta esan zuten orduan, 15 segundo, horrein gutxi, trinero bintaja, zen, horrein ez da 15 segundo bakarrik kendu dugu, trinero ez da gestigu alillo. Bueno, gero heldu zen berriz desafioa, Pedreña kontra dara bilan, korritxo zuten eta berriz trineroetak, gure trineroetak. Bueno, la que se armó. Portuan, bazen jendi esan zuena, Lázaro eta bizeniak arrolaztatik zentzileko baliteke. Egia da. Ez da broma hori, hemen farritxikoa da bineon, hori pasein behar da, Bueno, hori dena pasazienta. Trinero hori erostera etorri zen San Juan Tarrak. Tetzeuten saldu. Toro San Juan Tarrak entzuten kargutu guri. Tarren atzetik egin genituen, zaten zuten denak. Bera. Egin genituen Esperanza, Hondarribi, San Juan, 2, Lasartentza, Zuberoa, Pedreña, Iberia, Luchana, Portugalete, 2, Santander, Peña Castillo, Raspas, hori denek egin genituen. Eta 4, Poliesterskuak. Eta txarra zen. Dena txarra zen. Dena txarra. Hondarbilak ez du sekulen eskertu Olaciregui tarran lana. Gara jortan denean, deskonfiatzen dute, eta beste trinera beste lekutik. Baina eta guztizen denak ez dute gaski zitzen zuetaz. Txon pizkat, pizkatu. Niño, hor beste asunto torri zen. El año 68, Hondarribia ekarri zuen bandera. Regatik aleikiro hasi gabe. Hori erotxuko zaten hor. Niño, jendia ja marmarkasi zen. Ze pasatzen da, Gero, ze pasatu zen, urti horten ere, arronai joka itxuzila, beden artian. Ze pasatzen zen hor, juzgadun ibili zila. Eta gero golpik handuinen zen, zerti josituzten, 55 paladas. Ja, Carisa, 55 paladas zinen zer. Ez? Pues hori gertatu zen hor. Eta jendia, Lázaro eta bizenia gau zintzilek. Detalli hori. Begira, denak ez zaituzte zintzilik hartzen, A ver, mira. 1971, la voz de España, 17 de septiembre.
El Club de Remo Olímpico de Orio ha hecho días pasados una serie de pruebas con una trinera construida el pasado año en los astilleros de la Ciría de Fuenterrabía y, según nos dicen, ha convencido a los técnicos tanto que suponen mejor que la construida por ellos. Gero, la citada trinera fue utilizada en la pasada temporada por la cuadrilla de Xuberoa, magníficamente patroneada por Tomás Ixa. Barkatu. Lehenbizi, traineru ingenu, zuberoantza, traineruri. Bai. Eta hori jo, etorri zen, alkilatzeko traineru. Hori jartzen du, zetek aurrek urtien, bai. Orduan, hori esaten du, bedoek hori probatu, ja Zuberoa nola urren urtien etzen atera, 70 atera zen, 71 etzen atera, etzen atera ez. Atera zen, bakarra hemen jartzen dunez, trinera hau jartzen du, como la trinera fue costeada por los propios remeros veteranos, en su mayor parte, concretamente por Rufino Orbegozo y Cincunegui, etc., trinera eudena zen. Eta haiek Zuberoa utzi zutenean intzuten trinera ondarbira ekarri. Eta Zuberoa aurrun gurtian atera zen, zean patroi zela, Jose Agirre Bugati, patroi zela atera zen, minon beste trineran batek inateko ziren. Eta gero, horreri buruz, handik egun batzutara, hau 17 de septiembre eta 21 de septiembre, periódico La Voz de España nagertzen da, Orio ha ganado con todos los honores el Campeonato Nacional de Trineras 1971 en Aguas del Nervión, con una embarcación construida totalmente en Fuenterrabía, más concretamente los astilleros de Lázaro Olaxiregi. O sea que horre garbi agertzen da, ok ez aituzte arrulatik jarri, o sea que denak ez. Bueno, agur Mikel. Bueno, hemendik aurrera, zuek guaindik egiten duzute 95 tarte hortan egiten duzute beste trineraren bat. Naiz eta ez dugun... Tablero... Hemen agertzen da garai honetan ja ikasetak egiten du trinera gehienak. Eta zuek ja pixkatu zitzen duzute, baina egiten duzute 1995 fibrako lehenbiziko, osea, Gipuzkoan lehenbizien genuna fibrezkoa... Urte hortan legalizatzen da fibrako trinera. Eta zuek egiten duzute orduan ondarbilentzako hori. Eta honek, trinera honek irabazi du zerbait, oroitzen zera zerbait irabazi du nik, ez, trinera honek ez du... Egin ditun lau. Lau egin zen dituzten horietakoak. Ondarbilentzat, San Juanentzat, Ondarru eta San Juan Duruzko Guyoko. Eta gero nahi dizuten komentatu ja kuriosidade bezala, 1970, osea, 95ko Lázaro egindako azkeneko fibrako horren ondoren, Ondarbilan erosi diren treinerak, ja, hortik aurrera ja ez da Ondarbilan gehiago treinerarik egin, hortik aurrera erosi diren treinerak, Aiako Amilibia erosi dire. Eta 1999 erositzen bat, 2001an erositzen beste bat, 2004an erositzen beste bat, 2008an beste bat, eta azkeneko treinera Ondarbilak erosi duna 2012an erosila da. Nik, hau galdetu nirenean, gaur egunean Mikeleita, harrituta gelditzen nintzen zenbat irauntzen duen gaur egunean trinera batek lehenguekin konparatua. Egurrezkoak ez zuten aguantatzen. Aparte da, askoz gogorrua, eta irekitzen. Eta irekitzen, eta ondo zaindu eskero. Mantentzen du beti pisu bera. Ondo zaindu eskero. Baina lehen esan dizuten kuriosidadia, nola joan den gesten, premiluak egin da zenbat trinera erositezken. Por ejemplo, 2004an, trinera batek, 21.000 euro balio ditu, eta kontxako premilua 18.000 da. Osea, gaur eguneko kontxako premiluak ez du trinera bat erosteko ematen. Eta lehen zeirako ematen zuen, nola joan den gesten, zera, proportzioa. Eta dato kurioso bezala, zera horren barruan, Ondarbira ekarri den azkeneko trinera 2012koa, prezio de merkau, 35.000 euro balio ditu. Osea, eskerostik ez dute erosteko premirik izan du, eta erosi gabe daude. Eta gero, gauza kurioso bezala, nik zuri galdetu nahi nizun, treinera eta zari gera izketan, treinera nola Ondarbilan zenbat treinera indiren, zenbat gauza indiren, arraunak.
Arraunak Hondarrabian behin ere egin dire? Ez dara. Ez dara. Ez dara, regatu dut ez. Pues gauza kurioso bezala, Arrauna nik hau lehengo gunean atea zen konversazioan, tein apuntatu nun, Arraunak, garai, pues ja, nik uste dut, Mikel Orbañanos honea etorritako garaiar orduan olidenek egiten zituen hori jon, eta gero bera etorri zenean Amilibiak egindako ekarri zituzten pare bat urtetan, eta gaur egunean, gaurko Arraunak, Lituanian egina dira. Lituanietik ekartzen dira, Hondarrabiko Arraunak, eta nik uste dut, arraunari guztien arrauna, zertik Amilibia hori jok, 2006 arte irauntzun, arraunak egiten, ja utzizun, eta arraun egunetik ez dakit egun, baina gehienak Lituaniako Braka enpresa batetik ekartzen mendia. Dato kurioso bezala. Trainero hori hola ja montatu do, kilaz goti ez. Baina hori jorin behar da forratu. Eta ekarren ditun tableru italitik. 2 milimetrokoak, 3 kapakoak. Osea, bi eskumartu zen, 2 kapa emak zuen horrek, trainero horrek. 4 milimetro egin zuen. Dena kolatua. Hoi tela bat bezala da. Egur hori. Tablerua da, binon tela bezin fina, eh? Dar asko, 3 lamina, 3 puskatan, ina. 3 laminak ina. 2 kapa, 2 kapa, bai. Eta punta kobrezkoak. Osein txon horreri. Hori da. Trainero hori ez da izinera zen, nahi zobitzen. Ze trainero zen? 94. Hondarbientzako. Bai, hori zen. Eso de postozillo. Pasako izut horrengo. Da, hau, zakera da. Hori bera da. Hau, bera da. Eta galdera bat inazio. Hori buruz bera da. Beti buruz bera induzute trainera? Ez, den batean eguruzkoak gurat eta zizenia, beste modura, guk erabaintxu. Hola postura normalia. Hola postura. Bestia, tableriko niktek hori jarri genuen alrebez. Kilaz goti. Eta, karo, zergatik hemen, agertzen den argazkian, zuen ate agertzen den argazkian, beste... Tente. Traineo tente. Hola, beste aldera jarri, eta egiten zen lan hauek ilo, ikusten da hauek ilo, bukatzen zu, askoz minutizo hauek ilo. Erraxo, hobeto bukatu. Bueno, orduan ez dakit, hasiera, hemen ez da ikusten hasiera bat... Gero tostak, demorateko tostak, zena, zintotek kabitzen etzenak entzen zen puska bat, eta iratxi. Honen zuen ja tosta muitzekoak. Hau muitzeko ziren ja. Dena bai, tornillo muitzekoak. Segun personal luzerua... Belekua, ondo jartzen zuen, behen egurkera. Horretzen aibar idakitzen eta puska jartzen, eta deus, Ja. Jarri, tosta, hankan usatzen zen, tosta bera, tornillo gin. Eta garai batean, gaur egunean hainbeste garrantzi du arraunlari bakoitzantzako leku eta hori dena. Garai batean, treinerak aldatu egiten zituzten. Nola konpontzen ziren? Konpondu aldatu, treinero, regatatan. Karo, batek, ondarbikoak hori jokak... Bigarrena, bosgarrenekin. Mi hori zen, etzen sistemona. Zerti treinero egiten zin ondatu. Trainero joan, azte betien idilei, eta kambio de trainera. Eta joaten zen beste kuadrilla nostin igual, kendu puska, iratzi puska. Eta reformatu, eta zeitzen zen muitu iten ziren, klaro, tostak muitu. Filarmonika bezel bitzen azkenia. Claro. Guri ja. Eta zuek egiteko, trainera egiteko orduan, garrantzia ondilena hor, zera... Garrantzia ondilena guandurrek, hori jarri behar da, perfecto. Dena perfecto behar izan. Zeti, posible zu, gelditzia hola, bolio eta saltu, historia egin eta jatzen zu, perfecto atetzen da. Zuzen zuzen. Segurra mota den hori, Ignacio? Hori da, kostilla genituen, altza, alizo. Altza. Harina. Eta historia hori, pues, pino. Eta hori dena josi. Josi, kolatu. Atornillatu ez, josi. Josi, tirafondo. Tirafondo. O sea, hemen, por ejemplo, tirafondo bat, beste bat. Dena, bakoitzian hola eta denatan tirafondeatu. Eta hemen... Denen kolau, Eta kila, nola diteket txalupa bat kili gabe itia? Erraxa, da, hori. Ze sekreto dorrek, a ber. Ze sekreto dorrek, kili gabe barkua. Sekretua kili gabe, pues, kuadrilla ona bada, ez du kila derri. Ez. Joaten derraxa.
Kuadrilla honetik. Kuadrilla txarra da, pues ibiliko dala. Ese, kalixa da, juri. Kuadrilla txarra zenbat akila gehiago, osixena, Claro, mio gutxi gorritu. Gutxio korritu, freno gehiago. Oliten duene, pues kila trabeska jotzi zuta. Baten da trabeska, joka, no? Eta zuen banko de pruebas non duzia? Banco de pruebas. Gero, astillerua, pues, konstruktorioa kotxe du bere forman fedia. Bai. Ni formokin nire fedia, pues, ni golengo jetu. Pues, pedazen más erondo, pues, trineo denak diferenti dire. Maten dena iguale dila. Ez dala. Astilleru guzia, batxuste beren planu, Beren... Galderaren bat, norbatek? Hau, argazki hau ez dakigu. Hau ez dakigu nungo den ere. Nungo den ez dakigu. Inon... Hau ez dakigu. Hau menden hau ez da Jose Agirre amuntuko hori. Jose Agirre bugati? Patroia? Bai, duda dute. Hau? Bai, hau, bai. Ez dakigu. Eta gero? Hori jarri da, esate baterako urte horretan, 1920 urtean, ja esate baterako Hondarribiko trainerua jai programetan agertzen da ja bere protagonista. Eta guzti, hori dago Ambrosio Saseta egindako programa, jai programa, eta Hondarribiko kantinera atxeruak, eta handago Guadalupe eta trainer. Hori ja, momentu horretan da, estropa daterako traineru ja protagonista. Eta bukatzeko hau zea bezala, dokumentu bat aurkitu, bera, guantxo joan dire Juanito eta horien familian gordia zuten, Juanito emaztia gordia zeukaten, ere atxa garai hartan delegadu bezala eta ibili zena, eta sobre batean, sobre xar baten barrenen bildua, sobria hemen agertzen da, 1956-en joan dako tripulazioaren dokumentazioa, denak eta fitxak. Denak esaten, nik hori baniken, minio estu gordetzen. Eta hemen ikusten duzute, a ver, entzun nuntza da, Inazio? Hemen, ez? Aurrekoan? Inazio, sobre gainean dago. Hemen, ez? Estalkia. Hora ere handago Inazio, oira. Inazio, gaztia zela. Gaztia zela. Ze hintzen duten? Hilak, Hemen hilak, a ber. Bi. Hau gizida. Hau hilak. Beñardo de bai. Beñardo. Bai, gizida. Zein da Beñardo? Beñardo goikotxea. Beñardo bai. Beñardo goikotxea. Zein da? Juani, hori ere bai, hila. Haure bai. Jose Cruz, Nicolás, haure bai. Emilio. Bi bakarra bizirik. Beste partia, bigarrenak? A ber, hemen. Hau Miguel Polita. Miguel Polita, bizida baita ere. Darceles, haure bai, hila da, bai. Tori, Jose Cruz Deinat, hori ere bai, hila. Ura zein da? Hau Darceles anaia. Darceles, hori ere bai, hila. Ura? Gehienak, Gehiena, bai. Jose Miguel ez, Jose Miguel bizida, beretik. Jose Miguel bizida, baita, eta dena. Hori Romantxo. Romantxo, bai. Eta Miguel Polita, 92 urte metxu. Bai, Miguel. Bueno, horrela da, esate baterako ikusteko bere seme alabak eta bilobak, pues izan den historia pizkabaldutura. Eta gero hiltzearena, pues hori da, arrainak baitare joaten dire, eta zuaitera, eta gu besti tokia utzi behar diegu. Eta Hondarribia dago oso fuertea eta zan. Ez dut utzi nahi pasatzen, 1942an, Jose Antonio honen atxak, Miguel Salaberria, Harrison Pakia Hondarribian. 1941 eta 1939 herri guzi joka. Erreatateko asuntuen herri guzi joka itzen ziren. Bai. Eta honen atxak Harrison Pakia. Eta eskeostik, ahi da atetzen Hondarribia, treñeroa bakarra. Eskeostik. Jose Antonio, tu padre. Varía un montón. Era pequeño, pero varía un montón. Urte horietakoa da esate baterako Diario Basko
1941, 1941, egin zuen gauza berezi bat. San Juan eta Hondarribia, alkateak eta patroiak, hartu zuten egunkarian zati bat, eta horrela argitaratu zen egunkaria. Firmakin eta hori, Hondarribiko alkate, San Juaneko alkatea, eta bi patroien firmak anagertzen dira, Francisco Lujambio eta Mengo Gurea. Romantxo eta Lujambio. Lujambio izango da gure Lujambio natxa, eta bestia Romantxo da. Egin zuten Diario Baskon esate baterako... Beste gauz baten nahi nuke esan. Hondarribia Lujambio gero hasi zituen, lau bandera. Mio Lujambio etorri mio leno, Hondarribia lehenbiziko urtean, aterre zenean 62, frailiak, muitutuko jendea zen da. Lehenbiziko urtean gelditu ziren, bosgarren. El 63 quedaron terceros. Y el 64 quedaron segundos. Tomás Isha. Lehenbiziko 62 en Isha. 63 ean Agirre. Agirre, Jose Agirre. Jose Agirre. Eta 64an, berriz ere, Tomás. Eta urrutuan etorri zen Lujambio, y a chupar del bote. Dein egin harrapatu zuen. Tripulazioa... Tekustu zen, ja, tripulazioa heldu zela. Goti, urtetik urtera. Bat ezik, Tomasekin 64-on, bigarren atera zirenak, bat ezik denak berdina dire Lujambion urrengo urtekoak. Bat bakarra aldatu zuen. Bat bakarra, osake... Ja, zen ekipua ikusten zen duzela goti. Tomás Isa gutxi zuen tripulazio bigarren, eta Lujambio etorri zenean, lehenbizi. Lujambio joan zenean gelditu zen bosgarren. Exacto, arrazoi duzu, jauna. Horrete ematzen meritu gutxi Tomáseri. Tomás izan orduan meritu bastante. Zete, graxia esaten da bestekin hartuta eta hemen eta txupar. Claro, Bakoitza bere hori da zuzenbidea. Orain zuen txandan, ebe duzu galdetu zerbait, pasa azken hori filmina zen den. Bera, jaketa hitzate zuen zain zut. Hondarribian gizon bate bakarra zantzien. Nazio, ostu zuen kulpa. Tranquilo, nire ondu nintzen dudan. Zuratzat. Zantzien. Bai, Bilardo. Eta ustez beste batien esan ketut zutela hori. Bueno, guain behar duguna da, hemen asila bota beharko dugu, zertik. Hemen eraikin kontutaz haitu gara, eta Hondarriko trinera eraikin kuntza bukatu inda, zebat, asila pasta bota zebat beharko da, berritzen den, ez? Arrauna bezel, arraunak handik ekartzen bat uste, trinera gero baila ester? Bueno, ez, nahi duritzen. Pena da, baina? Nahi duritzen. Trinerak ez, trinerak egiten jarraituko da. Bueno, orduan badakizue, larun batian, 11etan Maziregin, mila esker etortzagaitik eta...